Sestaok ez dauka hondartzarik, baina futbol zelaiaren ondoan hondartzako eskubaloian aritzeko lekua prestatu dute. Sestaoko jokalariak Euskadiko beste talde gehienetakoak bezala pozik daude gaur arratsaldean Madrilen hartutako erabakiarekin. Nahi duten arropa erabili izango dute hondartzako eskubaloian jokatzeko. Oso pozik gauz federazioak emon dauen erantzuna itzik, estupentza horren askarre izango dela, da, onino posau, ezta. Europako araudiaren arabera neskek bikiniarekin jokatu beharra daukate. Beraz, kanpora atera ezkero bete egin beharko lukete hori. Jokalari askoren ustetan, arau sexista da, gizonezkoek zilegi baitaukate praka, zabal eta luzeagoekin aritzea. Los chicos no les obligan a ir en un bikini, o sea, en esos bañadores turbo, en slip. Para mí no es cómodo. Hondartzako eskubaloiaren inguruko eztabaida pasaden astean piztu zen Kantabrian. Talde gehienek ez zuten bikiniarekin jokatu eta Espainiako Federazioak kargua hartu zien horregatik.